Ekintza sindikalean garapen ekonomikoa edo enpresen bilakaerarekin lotutako aldagaiak kontutan hartu edo integratu eskero, logikoa da aztertzen hastea zeintzuk izan daitezkeen oro har enpresen bilakaerari buruz edo garapen ekonomikoari buruz horrelako mugimenduak edukiko dituzkeen ondorioak. Teorian logikoa da pentsatzea, eta nik uste dute realitateak bebai holan adierazten duela, logiko izango nitzake pentsatzea ondorioak neurri batean konparagarriak izan daitezkea lan kooperatiben kasuan edo enpresen kogestioaren kasuan sor daitezkeen edo ohikoak diren ondorioekin. Bai kasu baten zein bestean, jakina, langileek euren eskuetan dituzten tresnak asko sendoagoak dire, benetako indar juridikoaren ondorioak. Baina, pentsatu behar dugu, ekintza sindikalean modu aktiboa integratu eskero garapen ekonomikoa edo enpresaren bilakaeraren ekin lotutako kontzeptuak, epe luzeko ondorio makroekonomikoak neurri batean, baina jakina, modu leunagoan gura boduzue, antzekoak izan daitezkela. Adibidez, ondorio horien artean, aipatu lezke gai diferenteak. Alde batetik, hazkundearekiko ondorioak. Hazkunde orekatuago baten aztarnak ikus daitezke horrelako ekimenen ondorio moduan. Alde batetik, krisialdietan inbertsio handiago, egungo litzake, eta hazkunde faseetan inbertsio gutxiago, ziur asko. Eta hori dana joera moduan, jakina. Eta ez kasu guztietan ondorioztatu daiteken ondorio bezala. Baina bai, zan dugu moduan, joera moduan eta ikuspegi makroekonomiko batetik. Gestioa arrisku gutxiago hartuko lirateke, gestio estrategikoa sustraituago egongo litzarekin, hau da, langileekin interesekin lotuago, industriaren finanziazioari oztopo gehiago jarriko liokela, prestakuntzan, langileen prestakuntzan ahalegin handiago egongo litzateke, hori bai ikuspegi edo ondorio negatibo edo balizko ondorio negatibo batzuk bilatu eskero, zuezki inbertsio konkretu batzuetan, edo berregituenak eta batzuetan, oztopo edo balizko oztopo batzuk, berri batzuk agertuko lirateke. Neurri batean, lan kooperatibetan, edo kogestioaren kasuan agertzen diren antzeko oztopoak, baina hitz egiten ari gara ekintza sindikala, hau da, printzipioz botere juridikotik kanpo dauen indar faktiko batez. Orduan, joera horiek gerta daitezkela nahiko logikoa dela pentsatzea horrelako azterketa teoriko baten ondorioz.